Koldo Mitxelena institutuko ikasleak gara. Irudiagoak ikusten ari bazara, alfa belaunaldikoa izango zara ziurrenik. Etzenekien. Ba, horrela itxen duguti 2010 buruan jaiotakoi, mundu guztiz digitalean hazi garelako. Ba, zeuden interneteko mugikorrak. Ordenagailuak erabili ditu eskolan sartu ginenetik. Eta sare sozialek eragin handia dute gure elkarrizitzeko modua. Bai, sare sozialak. Zenbat gustatzen zaizkigun sare sozialak. TikTok. Instagram. Twitter. Facebook. WhatsApp. The Real. Sare sozialetan astakeri asko daude. Bai, sare sozialez gainezka gaude. Baina duek etengabe esaten digute. Kontuz. Kontuz ibili. Denbora gehiegi pasatzen duzu sare sozialetan. Arrisku ez beteta dago, kontuz. Ez zait batera gustatzen. Badakigu, ez izan astun, txo! Izan ere, sare sozialak itxasoak bezalakoak dira. Itxasoa maite dut. Oso polita da, baina... Oso arriskutsua ere izan daiteke. Atzeden hartzeko balio dezake. Ondo pasatzeko. Eta itxasera goazenean ere bai. Laguntza dugu. Badira laguntzen diguten pertsonak, zorosleak. Zeinare batzuea abiesatzen digute, banderek. Eta segurtasun neurriak erabili ditzakegu. Flotagailuak. Aizian dirako aukeraz beteta daude. Informazioa. Negozioa. Baina lagunduko gaituzten pertsonak bihatu behar dira. Zeinarei adi egon behar zaie. Eta segurtasun neurria, bete behar dira. Hau da, burua erabili behar da. Beraz, adu. Esaten dutela, sare sozialak erabiltzen jarraituko dugu. Asko gustatzen zaizkigulako. Baina gia, ondo erabiltzen ikasi behar dugu. Modu seguruan gozatu ahal izateko. Eta horrela orekatuagoa izango den mundu digital batean biziko gara. Amitabatzaren mendeko mundu errealean bizitzeari gutxi dobe. Sare sozialetako esperientziak ez du zertan esperientzia txarra izan behar. Hori da, zer uste duten? Aholku batzuk emango dizkizuegu. Bat, asteko komenigarria da sare sozialen erabileran ere hezia izatea. Hezia, bai, edukatu. Hori bai da lehenengo puntua, errespetua. Bi. Eta irudi bakoitzaren atzean pertsona bat dagoela pentsatzea. Eta pentsatu bestei ez egitea, zuri egitea gustatzen ez zaizuna. A, simple as that. Badago gauza gehiago, itxoin. Hiru. Ez da komeni sare sozialek erabiltzea, oinarrizko gauzak egin beharrean. Adibidez. Jatea. Dutxa hartzea. Zortzi ordu zulo egitea. Ez gara exageratzen ari. Sare sozialak erabiltzen dituzten pertsonen 140 mugikorrean sare sozialak ikusten oheratzen da. Ene ama. Lau. Gogoratu, interneteko ekintza guztiek ondorioak dituztela. Interneten argitaratutakoa nekez ezabatu dezakegu etiko. Bost. Behar beharrezkoak diren datu pertsonalak bakarrik ematea. Adibidez, ez eman datu pertsonali. Telefonoa, helbidea, kokapena... Oso garrantzitsua da. Zure bizitza pertsonalaren datuak ez zabaldu sare sozialetan. Etxean zaudetik, alaporretan. Banketxeko datuak. Joan iturriko errutinak. Inoiz izakizu norbegiratzen ari den. Eta zer nahi duten. Sei. Ezagutzen ez dituzuen kontaktuak ez erantzi. Mesedez, ez erantzi. Eta ezagutzen ez duzun pertsonekin sare sozialetan elkarrizketak hasi. Hori logikoa da, ez da? Eta horretarako... Pribatutasun profilak doitzea. Zagutzen duten kontaktuak soilik ikusteko modukoak. Badakizu nola egin? Legez laguntza jaso behar duzu, erabiltzen duzun sare sozialetatik. Dena den, horretarako gomendagarria da... Horria erabiltzeko baldintzak, horretaz irakurtzea. Eta sare sozialetan, erregistratzen garenean... Sare sozialaren alde zer eskubide ematen ari gani jakitea. Baina hori ez dugu askotan egiten. Zazpi. Adiskidetasun eskaerekin zuhur jokatzea. Ez pentsa, aberatza bihurtuko zaila followers ezatagatu. Oso zaila da influencer bihurtzea, ez pentsa. Sortzi. Ez argitaratzea argazki pribatuak ez da erabiltzaile berarenak. Eta ez jarri beste erabiltzi batzuen argazkiak haien baimenik gabe. Bederatzi. Sarearen erabilera desegokia. Edo erabilera irailgarria. Salatu behar dugu! Batzuetan delitu bat egin izataren adierazle izan daitekeela. Adibidez, dozen delitu bat da. Hau da, datu pertsonalak izatea edo zabaltzea orden. Etxeko helbidea. Telefono zenbakia. Sexting ere delitu bat da. Hau da. Eduki sexualak beste bidatzea. Baimenik gabe, bereziki larria da. Adingabekoen artean zabaltzea. Gogoratu. Soilik zabaltzea. Delitu larria da.